Bai, bueno, gaurko ekimen honetatik nahi duena deitxu da langile guztiai, hogeta batien greba da metalin. Ordu, metaleko langile guztiai, deitzen dut zau, bai Busturialdeko eta Lehartibaiko langile guztiai, grebara. Horreaz batera, argi dakauera da, ez dala amaitxuko hau egun bateko grebiaz, ordu, nahi du bihurtu hogeta bata, konfliktutan dan enpresa edo konfliktutan dan sektore guztik hogeta batin eguerdiko 12etan Bilbora joteko manifestazioa. Hor txeteko erantzun zabal bat metalak irungo hau lidergue, baina beste sektore guztik bebai deitzute edaz manifestazioen parte hartzera. Eta bebai aprobetxa momentu hau esateko 28an beste greba bat deitzen dau Labek. Espero dau beste sindikatukin konpontzea eta atxikitzea beste sindikatuk. Baina 28an deitzuko dau gainera ez bakarri metala. Konfliktutan da zen sektore guztik deitzuko grebara. Herrialdeko hitzarmenak ezin dauzulako galdu eta aldi berin enpresako hitzarmenak be bultzatu dut dauzulako. Orduan ba, argi lagateko, 21an greba dau metalin eta beste sektorin atxekimendu eskatzen daz, baina 28an sektore danak huelgara juteko deixe da herrialdeko hitzarmenak eta enpresetako defendituko. Enpresa izaten propioa duen, edo izan dezakeen gainontzeko ehuneko 25ak ere ondorioak izango dituelako, ekainaren 21ean greba metalgintzan. Porque el 25% restante que tiene convenio de empresa propio o podría tenerlo también se va a ver afectado el 21 de junio, huelga de metal.